Kaixo egunon. Ie, hau da euskera azterketa gainditu ez duen mutil bakarra. Bota ezazu elurrera. Ados. Ai! Nola da zure izena? Jose Antxon. Antxon, ez da? Ez, Jose Antxon. Ai! Letxe txarra dauka. Esnea? Ez, genio txarra daukala. Ze ordutan iritsi da parradatik etxera? Gutxi gora bera esan nahi dut. Aldera. Ui, sortxiak aldera. Gogoratu zinen euskaltegira etortzeaz? Ez! Eman zaplasteko bat mesedez maitasunez. Lurrera botako dugu? Nola? Ea lurrera botako dugun. Bai, mesedez bota. Ai! Ea, parrandazalea. Ni ez parrandatzalea, iratu ninduten. Nortzuk? Euskaltegiko adizkide, ai! Zure aita zein izan zen? Irakasle bat izan zen. Hasi gara. Aekaren zerrendan dago? Ez. Ziur zaude? Begiratu alduzu. Ez Cesar. Berriro berigatuko dut Cesar. Begiratu berriro, badazpada ere. Ados. Isili mesedez. Isili mesedez. Horrela jarraitzen baduzu, uda barnetegi batean pasako duzu. Txotxolo. Ni handura nago naiz, ai! Iso! Egia da, orantxo hartu naiz. Tipo hau, ezen gai izan ega, ateratzeko ez da Patxi Lopezi jarritako irakarle gaztearekin ere. Zatoz nirekin, entzun diozu Cesarri. Barnetegia zoaz. Aekain merkea izan da dirua horrela. Gautzen ibiltzea ere.